Sakanako hizkeren araberako idazkera batua. Egilea Jose Luis Erdozia Mauleon, filologoa, irakaslea, euskaltzain urgazlea. Horixe dugu lan gaia, horixe solaskidea, kultur arloan hemen Euskal Herria irratian. Astero, eusko ikaskuntzarekin dugun elkarlana kultur arloko errebista bihurtua. Kulturaren zabalkundean elkarlanean. Liburuzka bada Sakanako hizkeren araberako idazkera batua, erabilia izateko, eskutan hartzeko eta nahi izanezkero sukaldean bertan ere edukita baliatzeko, aplikatzeko. Ahozkotik idazkerara, baina bizitasuna galdu gabe, adierazkortasuna elikatuz. Praktikara eramateko proposamen bat, Sakana aldean batipat, baina hortik kanpo ere ari garen hori zer baliatua eskaintzen diguna, espresibidaderen aldetik esate baterako. Sakanako mankomunitateak prestatu du edizioa, egilearekin hizketan ari gara Jose Luis Erdozia Mauleonekin. Izenburua luzea da, deskriptiboa, baina hauxe abia puntua beraz, geure elkarrizketa honetarako. Sakanako hizkeren araberako idazkera batua. Azken batean da, Sakanari begira, bertan baliatzen ditugun euskeran bertako zaugarriak baliatuta proposamen bat idazkera batura edo jotzeko, ezta? Eta gainera, hemen bertan sarreran esaten duan bezala, noizbait idazkera maila batean ofiziala edo egin behar dugunean, ofizial maila batean esaten duan bezala, beti nik ere pentsatzen dut beti batu erabili behar dugula, baina horrek ez du esan nahi gure herriko edo gure hizkeren ezaugarriak baztertu behar ditugunik. Eta hori zuen ere txokokerietan erori gabe, ez? Bertan erabiltzen dugun euskeraren ezaugarri nagusienak ere, nik uste dut erabili beharko genituzkela eta ez da horrela gertatzen. Normalean beti jotzen dugu forma estandarretara eta orduan askotan horregatik iruditzen zait adineko jendeak eta ez duela behar bezala ulertzen euskera batua. Jauzia, saltoa batetik bestera, zubiaren beharra, somatzen. Nik uste euskera batuak behar duela oraindik ere jantzi, eta behar bezala jazteko hartu behar ditu hizkeretako edo herrietako hainbat eta hainbat ezaugarri. Gero estandarizatzen behar dira, forma horiek guztiak, baina nolabait ere toki desberdinetako hiztunek ere nabaritzeko euskera batuak ere duela bereiekiko hurbiltasuna da, eta hori da proposamen bat alde horretatik. Sakana esatean entenditzen duguna, Irurtzundik hasi eta gero nun bukatzen den hor olatza guti, hor Nafarroko ziordi, Arabako muga hortan, beti eta hori zuk esan, baina hor hizkera ere ez da noski, bakarra nola ze molde ze bere isketa indituzke hor. Hor nagusiki esango denuke bi hizkera motaz berdin daudela. Alde batetik burundakoa izango genuke, ziorditik hasita Bakaikuraino, ziordi olazpi altsasu urdein itormendira Bakairuk osatzen duten bailara horretan, burundan. Gaur egun bizirik urdeinen eta Bakaikun dago, besterik ez, baina oso ezaugarri bereziak ditu. Eta hori zubi hizkeratzat edo hartu izan dugu beti, nik neuk ere zubi hizkeratzat izan dut eta zubi hizkeratzako esan beharko nuke, ez? Sakanan erabiltzen dugun modua. Eta hor gero Bakaikutik ekialdera etxerritik hasita Nafarrera izango genuke nagusi, gutxienez Arrazuraino. Arrazu uharten ere oraindik esan daiteke hiztun gutxiren ahotan, baina bizirik dagoela, eta irainetan ere oso hiztun gutxiren ahotan, baina oraindik ere bizirik. Sakana herrialdea izango genuke alde batetik, beraz, Nafarrera edo baliatzen duena, eta gero burundera zubi hizkera. Bertako ezaugarria ditu, mendebaldeko ezaugarri asko ditu, eta Nafarrerako zenbait ezaugarri ere bai, eta gero bat edo beste erdialdeko hizkerarenak ere bai. Eta oso urrutituak batzu bestetik, ez?
Ez, azkenean, aldamenean bizigarrenez, ohituta, ez, gaudek, gure hizkera baliatzen eta elkar ulertzen ere bai. Naiz eta, askotan entzun izan dugun, ez, adineko jendeak esaten, urdindarrekin, sakanarbialdeko arbizbarrek edo zerrek, urdindarrekin hitz egiteko, beti arazoak, ez, beste oso bestelako hizkera delako, ez, baditu ez lehen zaten duen bezala, Nafarreraren ezaugarri batzuk, baina gehien bat mendebaldeko edo ezaugarriak edo dituguna da. Gehiagia sakondo gabe eta zen genoen, diferentzi edo bereizgarri diren elementuak eta gehiago etorriz zeuke prestatuako lan honetan eta betire, batetik da hiztegia eta lexiko aldetik eta, hor dago baina hemen, hiztegitik adateko gehiago ere bada entenditune beharko lukeenez, esan dute egon litezke aditza, eta gero, halako, zuk esan, morfosintaxia, eta gero, erbizkeran edo jendeke abiltzen duen moduan, kontrazio edo eta laburtzeko joera horiek guztik eta horiek nola tratatzen dituzu? Ez, horiek zuzen ere baztertu inditut, azken batean fonetismoak dira horiek guztiak eta nik uste fonetismoak hizkera ahoz erabiltzerakoan, kontuan izan behar ditugula, baina gero idazterakoan forma arautuetara, jo behar dugula, hori egiten dute beste hizkuntza guztiek ere, ez? Eta horregatik nire proposamen honetan, zuzen ere, hasieran esaten dut, sakanako hizkeren araberako idazkera batua bultzatu behar dugula, baina txokokerietan erori gabe, eta txokokeri horiek izango dirateke fonetismo horiek, ez, mendile eta eskua eta eskube eta horrelako gurutzapenak, ez, inkusutor eskua berko genukera denok idatzi eta besterik gabe. Hala ere badira, bi edo hiru eta esate baterako proposatzen ditudanak gurutzapen fonetiko fonologikoen artean proposatzen dituna dira zuzen ere Nafarreran ere nahiko datuak ditugulako, eta mailegu berrietan, esate baterako kamioia, balkoia eta guztietan, Nafarroan beti kamiona, balkona, balona, parlakak erabili ditugu, nik proposatzen ditut horiek erabiltzea. Gero bezalde batetik errotazismo kontua ditugu, gaur egun gainera, horiek oso modan daude, ez da Nafarro osoan, guk sakan herrialdean eta burundan ez ditugu horlako burutzapenak erabiltzen, baina uarte harakildik ekialdera danoneko agertzen dira hainbat burutzapen zatebako hortziral edo hortzi eta erran ere badakigu iabarren bertan harakilen erabiltzen zela, nik uste dut horre harakilen ere burutzen dituztenean horlako testuak hori kontuan izan beharko duketela. Eta gero oso izogoza nabarmenare markatzen delako da LN txandaketa, larru, narru, lasai eta horlakoekin ere, burunda eta sakana herria den artean, nik proposatzen ditut horiek mantentzea. Hori, fonetismo idagoekin ez destek. Hori dago bezala, eta, gero bestetan, atzizki edo eta loturak egiteko hemen, kontu morfologikoetan zer agertzen da? Hor gainera azpimarratu nahi nuke atala zeren gainera proposamen honetan ere aurkezpenen esaten duen moduan ikusut ikastetxeek ere hori kontuan izan behar dugula, ezta? Hori guztia dira Nafarreran ere erabiltzen diren ezaugarriak. Eta gainera euskaltzendiak berak ere onartuta dauzka. Destinatibo kasuan esate baterako norentzat eta beti idazten dugu badirudi hori dela kategoria gehiagokoa edo eta norendako ere onartuta dago. Eta hori erabili izan da beti Nafarroan, sakanen hori erabiltzen da eta hori proposatzen dut hori erabiltzea. Gauza bera probatiboarekin, ez da nortzat edo zertzat eta guk nortako edo zertako erabiltzen dugu, eta niretako eta horrelako forma. Eta gero instrumentalean ere Nafarrerako ezaugarria denez eta sakanen erabiltzen dugunez, zeta beharrean S erabiltzea eta ez da ez dakigulako behar bezala oskatzen, berez, eta Nafarrozen horrela izan delako, ez? Eta gero, inesibo kasuan, baina izen bizidunei egokitzen zaien horretan, hori ere batuatik, nik batuan ikasi dut, norengan eta norengandik eta horrelakoak, noren baitan eta noren baitatik eta horrelakoak erabili izan ditugu, beraz, nik horrelako formak ere erabiltzea proposatzen dut, gainera horiek ere arautua daudelako eta euskaltzen diak onartzen, akademiak onartzen dituelako, eta? Gero, badira beste batzuk ere, esate baterako moduzkoa ditzen duak egiteko, akademia berak egiten du, gi edo erabiltzeko. Sakanan biak erabiltzen du, biak erabiltzen du, baina ez baten alde lerratu beti.
edo, bueno, landare edo gaitasuna irazteko tegi, Bai, interesgarri izan diteke, bueno, maiztasunagatik eta gertzen direnak, etorkizuneko geroaldiko aditze formatan da hor ze joku edo ze kombinazio. Hori gauza bera ere, beti da nik Aiton Amonei gehien bat entzuten diedan morfema izaten da hor en beti, ezta? Batez ere enez bukatzen diren hori, ez? Aditzekin, eta esanen, eta efanen, eta jonen, egonen, eta ordulakoak, ez? Eta badirudi eskoletan bakarrik erakusten dugulako eta ordulakoak, ez? Orduan, ko hori ere entzun daiteke sakanan, baina bestea baita, eta hori ere erabiltzea eta ez ahaztea proposatzen dut. Eta horrekin batera, ahal izan aditza, guk modu perifrastikoan ez dugu erabiltzen. Baizik eta beti aditz formak erabiltzen ditugu alerakoak, naiteke, dezaket, eta alakoak, ez aldut, eta alakoak. Eta bakarrik desira handia edo zerbait, okerren bat desiratzen diogunean norbaiti orduan bai erabiltzen dugula. Hilko alaiz eta alakoak edo, hilen alaiz eta alakoak, ez da? Gaztelaniazko jala hori egiteko, ez da? Ez zait erabilera erabat plonastiko dela den, baina bako moduan, eta modu horretan erabili. Edo etorri aditza, guk modu sintetikoan ez dugu erabiltzen sakanan. Eta banatorre esateko heldu nahiz esaten dugu. Eta orduan ere, heldu nahiz hori, bere esanai guztiarekin hori erabiltzea proposatzen du. Sakanako hizkeren araberako idazkera batua eta horren egilea Jose Luis Erdozia. Hizkuntza bat, horregatik idazkera batua, hizkerak desberdintasun hori nola kudeatu, aberastasun izateko horixe gaia eta hortik proposamena. Dialektoen eta batuelen arteko dialektika ere, baten batekala esana du, eta erabilgarritasuna izan ere aplikatua izateko lana baita. Jose Luis Erdozia. Hemen aplikapena izan beharko litzateke sakana mailan, ezta? Eta hor hasieran esaten du sakana mailan bertako biztanleen artean, bertako instituzioen artean eta baita ere sakanatik Nafarroara begira dauden instituzioen artean, ezta? Proposatu ditudan gurutzapen gehienak biziri dauzkagu Nafarrera gehienean, beraz hori ere baliatu beharko genuke. Eta esaten dudan moduan akademia berak ere onartuak dituen forma dira, baina badirudi hor txoko batean edo baztertuta daudela eta beti jotzen dugula besteetara, beste erabilera eremu zabalago daukaten horien aldera, ez? Eta orduan hori planteatzen da, hemen erabilera, baina ikusten duzuenez, hemen liburuxka honetan, 4 edo 5 horri dira bakarri gurutzapen fonetiko-fonologiko, morfologiko, eta sintaxi mailakoak, eta berriz lexikoan 20 eta 500 gurutzapen proposatzen ditu. 500 dira, horiek izan dituzka, sakanalde horretan, zer propio ezaugarri, bereizgarri, hor eta hor bakarrik erabiltzen dienak, edo ez da beste erabilepen molde bat dutenak edo zer dira batzuk dira bakarrik sakana mailan erabiltzen direnak. Beste batzuk badira, sakana eta beste inguruan ere erabil daitezkenak, eta beste batzuk badira gaur egun batuan ere forma estandarizatuetan maileguak ditugun kasuan, guk sakanan baditugu bertako hitzak, ez horren proposamenak alde horretatik datozta. Edo esamoldeak ere badira, hainbat esamolde, eta horrekin batera aditz perifrasi batzuk ere bai, eta horrelako 500 gutxi gora bera, gaur egun adineko jendeen artean oso bizirik edo daudenak. Piztuz, baina kasu honetan bai izan litekela, ez bakarra sakana, batuak ere, oroar batuerak ere probetxu hartezak eta esan edut lexiko aldetik zehaztu edo aberastu edo nabartzeko elementuak badira ere, ez duzki. Izan litekela beste kontu bat, dialektoen dialektika, ez da nola den euskalki eta molde estandarra eta elkarren aberasgarri nola izan litezken da. Gainera, Euskaltzaindia horretan ari da orain, ari da hiztegi batua osatzen ari da, eta horretarako lantalde batzuk daude Euskaltzaindiaren barruan, ni neu partaide naiz horietako batean, eta 500 gurutzapen hauek eta zenbaitzuk gehiago proposatu ditut, eta horiek aztertzen ari gara.
gauza bera egin da Bizkaia aldetik, beste zerrenda batekin, espero dugu iparraldetik eta baztan aldetik eta bestelako proposamen batzuk izatea, eta horrekin hasieran esaten nuen Euskal Batua jazteko edo proposamen hori, baina uste burutzen ari dela ederki gaur egun bintzat euskaltzen dira. Eta, adibide moduan esango nuke, gaur egun gaztelaniazko zerbait estrenar edo aditz hori erabiltzeko batuan mailegu bezala dukago estreinatu, baina sakana osoan betidanik erabili izan dugun aditza mustu da. Hori proposatzen dut. Ondarrak berak ere bere garaian esan zuen Voces Vascas de Bakaikoa edo bere artikulu horretan jaso zuen, eta erabat bizirik dagoen aditz bat izango genuke gaur egun sakanan, hori adibide moduan. Eta behaz horiek bai izan litezkela hori bezalako eta beste mordoska bat izan litezke baturako, repertorio horretarako eta arrakasta izan ditzaketen eta formak. Dena deme, gogoeta moduan, hau ezagitu indikan orekan nun donora izan dezakegu, ezta? Batzutan joera, molde estandarretara eta batuetara eta horretara jotzera ere behartu gode, eta geho bestia berriz, zenbaietan, bere igarriak edo pekuliaridadetan horiek reafirmatzera, eta horiek gehiago nabarmentzera, ez? Hor, askotan, oreka edo bien arteko tensioa nola izan ditxeken edo eta ez dakitak beti gazotan dut. Hori guztut, gauztak modu batean bakarrik izan beharrean, modu gehiagoetan esan daitezke hori dena aberasgarri izaten dela, ez orduan, ez da ez da hori ez da txokokeri bezala hartu behar, baizik eta aberastasun moduan hartu behar da, ez da? Hainbat eta hainbat gurutzapen ditugu, ez da egin, nolaitere onartuak, esateko gaztelaniazko erizo edori, triku, sagarroi, kirikino, horiek sinonimo moduan onartzen diren moduan, zergatik ez beste hainbat kasutan, ez da, beste burutzapen batzuekin, eta hori da proposatzen dana. Baina gero, bada ere beste kontuan nik uste dut, eta hizkuntzaren dako oso baliagarria eta oso garrantzitsua izan daitekena, eta berrezarpen esikalarena. Hainbat hitz erabili izan ditugu gure eremuetan, batez ere nekazal eremuetan baina gaur egun ja bizitza asko aldatu da. Eta lanabesak berak ere ez dute zentzurik, hainbat lanabesek, baina badira alako forma batzuk orain ikusten erabil ditzakegula beste modu batean, eta jarriko dut orain bertan adibidea. Esate baterako, etxarri eta inguruan, etxarrean atzen eta inguruan, lehen negurako egurra pilatu egiten zen, ez da, sorotan eta horrela. Baina beti behan geratzen zen egurra, beti azkenean urteen poderioz bezten joaten zen eta bere doaiak edo galtzen, joaten zitzaizkion. Eta orduan egur horia geratzen zen alako modutan zen ez zuen balioz tasutarako ere. Eta hori zen iraututa zegoela, irautu zen, ez zuen horretarako balio. Eta hori fiskal begiratzen ari nintzela ikusi nuen honek Juan San Martinek, Ararteko izan zenak, hori eta euskaltzainari izan zenak Ibartarrak, jasoa zuela ere Eibarren olako zerrenda batean, baina beti metalurgiaren inguruan eta burniaren erabilera ere modu berean, ezta? Behin erabili, gero berriro funditu eta hori berriro erabili, eta horrela, baina iristen zen momentu batean esaten zuen berak se ha revenido. Ez du balio erabiltzeko, eta iragotu ere erabiltzeko. Ni proposatzen dut hori erabiltzea, esate baterako gaur egun hainbeste erabiltzen duen obsoleto hitza edo hori, horren truke edo erabiltzeko. Eta hori bezala badaude ere, esate baterako gaur aurre askok eta askok eskatzen dituzte euskeraz ere txutxeak oraindik, ezta? Uste dute batuan jasota da litxarreria moduan, baina guk sakanan potokeriak esaten ditugu. Potokeriak, horrelako hitz asko nik uste erabilitzak egula horretarako. Eta lehen potokeriak ziren, gauza arraroak, ez potetan edo pototan heldu zirenak, eta, jateko eta ziren gehiagik piratzen, ez? Garai hartako jendea, atarlako, potokeriak, txutxe edo lakoak esateko oso baliagarri izan daiteke. Euskal Herria irratian kultura arloa izan da. Erdoziarekin, Jose Luis Erdoziarekin gaur, eta berak prestaturiko sakanako izkeren araberako idazkera batua ezagutu dugu. Eusko ikaskuntzak Euskal Herri irratiaren bidez kulturgintzaren zabalkundea egiten du geure kultura arlo honetan, baina baita asmoz eta jakitez aldizkariaren bitartez ere, edo webguneen bidez. Esate baterako eskonius.comen edo euskoikaskuntza.org bietan
Hor topatuko dituzue erreferentziak eta informazioak. Hemen Iruñan Eusko Ikaskuntzaren bulegoa Gaztelu plazaren 43an dago. Bestalde, kultur arlo honen saioak irrati honen web orrian ere berrentzun ditzakezue euskalherriairratia.comen. Euskal kultura mundu zabalean edatuz, web orriaren bitartez Eusko Ikaskuntza eta baita hemen Euskal Herri irrati honetan ere.